Hipotekatu nahian, hainbeste alegin, bizi bat sortu nahi dut, nere neskarekin, nik ezin diet eman, zuk besteetekin, ta nere ilusioak haientzako berdin, amets bat erori zait hipotekarekin. Amets bat erori zait hipotekarekin. Zure ametsak daude guztiz erorita, hipoteka galtzea azekalapita, baina etzazu egin ainerrez kritika, zerbait ikasi zazu neri ikusita, edo zer lortzen dala korbata jantzita. Edo zer lortzen dala korbata jantzita. Korbataz ikusi dut, horren beste tipo, jarduna ezagutut, nola ez nik kritiko, hiru hartzen duzue, zuentzat betiko, naizta kobratu duzun 1.000.000 piko, nik sentimorik ere ez dut ikusiko. Nik sentimorik ere ez dut ikusiko. Beinola egin zinen bankuko bezero, ta gaur ikusten zaitut triste eta bero, baina kontu honekin ez ipini ero, lan pixkat egin zazu, ta ondoren gero, izena eman zazu etxe biden edo. Izena eman zazu etxe biden edo. Izena eman nuen asmo txukunean, naiz gero deus ez lortu etorkizunean, alperra da guretzat zuen jardunean, ikusiko nauztu alai zoriontasunean. Kobrauta diru horrek laguntzen didan egunean, diru horrek laguntzen didan egunean. Gogor zaude lotuta itxaropenean, ta naiz eta ez zauden momentu honean, partidura filiatu zaitez onenean, ta
Beste pixkatekin igual lau urtean, ikusiko zaitugu ajuriaenean. Ikusiko zaitugu ajuriaenean.